Maldotegi EH Bilduko koordinatzailea. Egunon. Gaur goizeko albistea esaten genuen Euskadi Irratiak baiestatu izan duena hezkuntza sailak eskuartean dituen lehentasunezko hipotesien artean lehentasunezkoena iraileko itzulera horri begira izango litzatekeela aurrez aurreko eskolak COVID-19aren aurreko egoerara itzultzea alik eta normaltasun guztienarekin ikasle guztiak gela guztietakoak garraio eta jangela zerbitzuak barne. Bueno, guk uste dut COVID-aren pandemiaren erdian beti mantendu izan dugula zuhurtzia eta ardura, ez? Eta nik uste dut hiru probintzietan zuk hitz egiten baduzu hezkuntza komunitatearekin, pues agerian gelditu dela gestionaiko katastrofikoa indela hor ere bai, ez? Lehenik eta behin ez delako konpartitzen eragilekin, langileekin, zer egin behar den eta zer ez den egin behar. Hemen badago nolabaiteko gauza bat agerian jarri behar dena, ez? Eta da, ez dago planifikaziorik, inork ez daki kursua nola hasiko den, hemen esaten da seguraski errepunte bat egon daitekeela urrian inork ez daki, baina mundu guztiak esaten du, eta horrek ez du bat egiten alako oposizio batekin, ez? Lehentasuna asmoa edukitzea oso ongi dago, baina zuen proposamena zein litzateke? Gure proposamena izango litzateke lehenengo momentutik esan duguna eta da hemen mai bat osatu egin behar da, eta esan genuen lehenengo momentutik, intersektoriala dena, ez digute kasurik egin, ez digute kasurik egingo, batzuk oso ohituak daudelako hitz egitera bere buruarekin, eta beraiei arrazoia ematen dietenekin. Eta guk esan genuena izan duzen, hauteskundetaz hitz egin beharrean, gauza hau esan genuen, adibide hau jarri genuen baita, ez? Eta da, nola planifikatuko dugu kurtso hasiera? Unibertsitate publikoak eta ez publikoak, ikastolak, institutuak oso kezkatua dago komunitate hori, ez dakielako nola hasiko den kursua. Eta horrek exigituko duen inbertsio ekonomikoak, kontratazio berriak, geletan zeongo da, ratio berdina egongo da. Eta beraz, horrekin nola baiteko arrisku gehiago hartuko ditugu. Eta guzti horretarako, badago goza bat, edozein pertsona Azpeitian esango luketen bezala natural egiteguna da komunitate hori bildu eta guztion artean egitea hori. Eta nik ez dut uste baldintzak egongo direnik nolabaiteko lehengo kasillara bueltatzeko, irutzen zait ez dela oso zuhurra, ez dela zuhurtziarekin jokatzea hori egitea, ez? Eta segurazki, eta hori da esaten dutena komunitate, hezkuntza komunitatean, gauza bestera batetera egun beharko dira, online eta alako nolabateko neurriak egon beharko dira, ratioa jetxi beharko da, kontratazio berriak egon behar dira, lokalak apaindu beharko dira, lokal berriak ireki, eta guzti horretarako ez dago planik, dagoena da asmoak, eta asmoa zein da, asmo bakarra dago, eta esatea normalidadean bizi garela. Bueno, normalidadean bizi balima gera, ez dakiz zergaite daukagun guk hemen, nolabaiteko estaldura bat, ez dakiz zergatik maskarillak ibiltzen geran, eta mundu eharrarekin aurkitzen ari gara kapitalismoak ekarri duena. Ja musurik ere ezin dugu eman, hori da etorkizuna. Alarma egoerako dekretua, seigarren aldiz luzatzeko dekretuaren aurrean abstenitu egin zineten atzo diputatuen kongresuan, duela bi aste sorpresa eragin zuen ituna, egin zenuten PSOE-rekin eta Unidas Podemosekin, oraingo honetan zuekin harremanetan jarri ere ez dira egin. Zer esan nahi du horrek? Atzeratu egin dituela ikusita akordio horrek ze arrabots sortu duen? Bueno, lehenik eta behin ez da egia, ez dutela gurekin harremanik eduki. Osea, gurekin harremanak naturalak dituzte, bai batzuk eta bai besteak, ez? Maria Jesús Montero gaso ministroak esandakoa da, eh? Bai, bueno, Maria, etzuela zuekin harremanetan jarri ere egin. Bueno, nik esaten dudatena da, bueno, hori osoiko gauza bada esatea gurekin harremanak ez dituztela, baina gero ikusi zenez harremana bazeuden eta nik uste du sekulako akordia egin genuela, bere garaia noendala aste batzuk, eta hori jendeak ikusi dula, ez? Bide batez akordio hori noiz jarriko da indarrean edo ze berme daukazue zuek hitzartu bezala jarriko dela indarrean, azkenean alder sozialistak atzera egin baitu? Nik uste dut bueno, bermeak Espainiar gobernuarekin sekulan ez daudela, ez? Bueno, ikusi dugu hemen 40 urtetaz estatuta beraz dutela bete, beraz, bermeak ez daude. Baina nik oso oposizio lasaian ikusten dugu gure burua eta kontzientzia lasaiarekin guk, mai gainean jarri genuen izan zen reforma laboralaren derogazia. Eta gero, bigarren puntu bat ere jarri genuen, esanez, hemen zorpetze prozesuak hemen beharko dira,
sekulako krisi ekonomiko eta soziala etorriko delako, jendea babestu behar delako, eta esan genuena izan duzen, hemen ezin daiteke egon regla bakar bat estatu osorako, baizik eta hemen, depende ze egoera finantzieroan zaude, zure zorpetze tasa handiagoa ero txikiagoa izan daiteke. Eta guk hori ere lortu genuen. Ni komezututa nago gauzak aurrera jungo direla. Bierak egin beharko ditugula, eta hasi behar gerala hitz egiten nola gauzatzen den akordio hori. Eta akordio hori ez bada gauzatzen, ez da EH Bilduri kalte egiten zaiola, langilei baizik, Euskal Herriari baizik, eta gaizki geldituko dena da bere hitza betetzen ez duena. Orduan gu oso lasai daude, benetan, frogatu dugulako akordorako hau, aukera daudenean egiten dugula. Gainera akordioaren edukiak ez dela EH Bildurentzat, baizik eta jendearentzat, eta guk hitza betetzen dugula beti, ez? Zuk aipatzen zenuen ez da egia, harremanik izan ez dutenik gurekin. Ez. Besteak beste alderdi sozialistak EH Bildurekin zabaldu duen bide horrek arnaz luzeagoa duelako, legealdi honen egonkortasuna bilatzen duelako? Bueno, gu bere garaian investidura saioan oso galdera simplea. Uste dut askotan politikan aritzen garenok o militantzian aritzen garenok gauza gehiegi komplikatzen ditugula. Ez gu galdera bat egin genion gobernu honi eta berriz ere beti egiten digun galdera da. Eta da, zuk zer egin nahi duzu. Eta zer egin nahi duzun hori garbi daukazunean bilatu beharko duzu aliantza politika bat. Eta guk hiru esparrutan plantatu genion akordioak egitea. Lehenengo izaltzen arazo nazionalari irten bide demokratikoa hemen barzaio, eta beraz, hitz egin behar da autodeterminazio eskubideaz, erabakitze eskubideaz. Bigarrenik esan genion, alor sozialean, azken urteetan emandako murrizketak berritzuli behar dira, gainditu egin behar dira, eta berriz ere eskubideak eman behar zaizkio jendeari, eta bueno, akordia horrek ekartzen du, reforma laboralaren derogazia, eta hirugarrenik esan genion politika penitentziario arrunta aplikatu behar zaio euskal preso politikoei, eta ez eszeziozko politika. Hori egin nahi balin badezute, guna aukera dago hitz egiteko eta akordatzeko. Besterik egin nahi balin badezute, beste aliantza batzuk bilatu beharko dituzue. Arlo sozioekonomikoan ikusi dugu akordio hori, aldiz espetxe politikan eta zuge aipatzen zenuen autodeterminazioaren gaian urratsik espero duzu Sánchezen gobernuaren partetik? Nik beti esan naiz oso eszeptikoa autodeterminazioaren inguruan, nik uste dute ez dela egongo akordio bat nun Espainiar gobernu batek onartuko duen ez Kataluniari ez Euskal Herriari ere egiteko eskubidea. Momentuz, eta uste dut EPE hartain luzera hori ezin daitekela espero, eta beraz horrek agerian utziko du gauza bat guretzat ere importantea dena, eta da aurre ikustea Espainian egon daiteken gobernu aurrerakoienak ere ez dagoela pres onartzeko autodeterminazio eskubidea. Eta beraz horrek ba konklusio batzuetara eraman beharko gaitu, ez? Eta politika penitentziarioan egia da urrats gutxi eman dituztela, oso gutxi. Eta uste dugu horrek kalte egiten diola elkarbizitzari herri honetan. Eta uste dugu horrek gauza lazgarriak ekartzen dituela, orain ikusten ari garen bezala. Bueno, pasaren astean, ero bandara amarregun, iktus bat eukizuen preso politiko bat badaukago, eta egoera zailan dauden beste batzuk ere bai, orduan guk egiten dugun proposamena da hemen, benetan elkarbizitzari buruz hitz egiten denean, ezin zaio elkarbizitzari begiratu begioker eta begiakar. Elkarbizitzak nola baiteko perfil eta erpin asko ditu. Eta besteak beste da, ez dela posible oraindik mantentzea, 10 urte pasatu ondoren, jendea milaka kilometratara egitzea. Jende nagusiak hartzaren egotea, preso gaixoak hor egotea. Eta uste dut hor zorrotzak izan behar garela. Eta gu lanean jarraituko dugu, hiru atal hauetan nola baitere ikusteko bidea dagoen ero ez. Eta gu bidea egotearen aldekoa gera. Eta gu ardura horrekin jokatuko dugu. Estrategikoa da hortaz EH Bildurentza sozialistekin harremanak saretzea Madrilen eta baita Euskal Autonomia Erkidegoetan Nafarroan ere? Nafarroan sustengatzen dugu. Bai, albideratu genuen Txibiteren gobernu batez. Eta horrek frogatu egiten du, ba nola baitere aukerak irekitzen direnean, bagu hor gaudela prest ardurarekin jokatzeko. Egia da adibidez pandemiaren gestioaren inguruan alde oso nabarmena izan dela nola jokatu duen Txibitek eta nola jokatu duen lehendakariak hiru probintzietan. Lehendakariak Nafarroan
beste era batetara gestionatu ditu gauzak. Lehendakariak Nafarroan, Txibite andereak sindikatuekin bildu zen, mai intersektorialak bildu ditu. Gurekin harreman etengabekoa dauka. Hemen guztiz kontrakoa gertatzen da, ez? Orduan, Txibitek EH Bilduren beharra badu Nafarroan, bai. Edut baitere gobernazuk esaten zenuen bezala sustengatzeko, beraz, alde horretatik logikia ere bada, harreman hori... Bai, baina ni gogoratu nahi dut, orain dela la urte onzirela hauteskunde autonomiko batzuk, eta herritarrek ez zioten eman gehiengo absoluta Urkullu hori. Eta Urkullu funtzionatu du gehiengo absoluta okiko balu bezala. Hori da arazoa. Eta diputazio permanentea erabili du gehiengo absoluta okiko balun bezala. Eta hori da, guretzat, nola baiteko anomalia demokratiko bat. Urkullu lehendakari atzoentzun bazenuen, bere jarreda da, jakina, EH Bilduk, aspalditik, joan daneko urte askotatik duela amets alderdi sozialistarekin beste aliantza bat sortzea, eta horregatik ezinezkoa izan dela, besteak beste harreman hori estuagoa izatea abertzalen artean. Bai, seguraski abertzalen arteko elkarlana ez da sustatu EH Bilduren erruz, ez? Eta bere garaian esaten zen, abertzalen arteko elkarlana ez da posible etaren violentzia dagoen bitartean. Bueno, 10 urte dira ez dagola, eta zergaitik ez dago. Eta hori zergaitik gertatzen da, bagu oso argi daukagu. Eta ez naiz sartuko alako leia batean, esateko beraien errua da. Baina argi dago, Urkullu jaunak gauza ezberdinak egin ditu. Bata, Ibarretxek sortutako zikloa itxi egin du. Argita garbi, ziaboga guztia eginez. Hori da egin duena. Bigarrenik, lehentasunezko aliantzak egin ditu alderdi sozialistarekin. Eta ez gurekin, gurekin ez du nahi. Eta ez du nahi logikoa delako. Gurekin aliantza bat egiten balin bada, prozesu soberanista bat martxan jartzeko da. Eta ezkarretik egiteko, ero gutxienez, aurrera koia den ikuspuntu batetik egiteko. Bai, eta orduan, berak ez du konfrontatu nahi Madridekin, bera alderdia beste estrategia batean dago, eta beraz, asko ze erosoago dago, ute bat eginez PSRekin, eta hor daude. Eta, bueno, guk, Euskal Herria Bildun eta Ezker Independentista baditugu virtute asko, ez? Eta katxak ere bai, noski, baina bada virtute bada diskreziarena, baina gaur indiskreto izango naiz. 2018ko otsailean gu lehendakariarekin bildu ginen. Oinarri eta printzipioen inguruan hitz egiteko, akordio bat geneukan. Donostian, marko inkomparable batean, alderdi ederren, gobernuak dituen ere ikinetan. Eta ni Tarrafa Díez Usabiaga, berarekin. Oinarri eta printzipio? Printzipioak autogobernuaren inguruan lortutako akordioen inguruan. Eta guk, lehen aipatu izan dizut, politika guretzat era simpletan ere dekodifikatu daitekela, ez? Guk galdera bat egin genio. Betu, printzipio eta oinarri hauek balio dute buru jabetza estatus batetara juteko. Hemen planteatzen dena da, erabakitze eskubidea, hemen planteatzen dena da, buru jabetza, termino ekonomiko, sozialetan eta barretan. Hemen planteatzen dena da, Euskal Herriaren nazio izaera, hemen planteatzen dena da, eskubide pila bat. Oinarri eta printzipio hauekin, bi gauza egin ditzazkezu. Bata da, berriro ere hau eraman erreforma estatutario huts batetara, uko eginez konfederazioari, autodeterminazioari, eta beraz, hori egin nahi balin baduzu lehendakari, gurekin ez duzu aliantzarik egin behar, hori egin nahi balin baduzu, PSOE-rekin egin behar duzu aliantza. Galdera oso simplea zen, norekin egin nahi duzu, zer. Eta gelditu zen erantzuteko, orain arte, bi urte pasatu dira. Baina erantzun digu, eginez. Zer egin dute autogobernu komisioan? Gukorein aluzinatu egiten dugu, PNV-ek esaten duenean, EH Bilduk ez dakit zer egin duela komisio horretan. Ez, komisio horretan bagenukan akordio bat, akorde hori aportu indezute eta PSOE-rekin indezute beste akorde bat. Hori da gertatu dena. Haizu, ez da ezer gertatzen, baina izan gaitezen zorrotzak egiarekin. Eta beraz, gu garbi daukaguna da, bere gurekin ez dutela zer jakin nahi. Bueno, ongi, ez dutelako proiektu nazional bat herri honentzat, ez dutelako independentzia nahi, ez da aldarrikatu ere ez. Orduan, bueno, zilegia da, baina barkatu, izan gaitezen serioak, kulpa horrena, Ezkerra Abertzaleak ez dukiko, Ezker Independentistak, zeta nik oratzen dut legislatura zigenuela herri akordioa planteatuz. Herri akordioa planteatuz. Eta PSOE-rekin egintzuten ituna. Bueno, eta Abertzalen arteko lana sustatzeko, ba, seguraski Pasaia eta Andoain PSOE-ri eman diotez. Guk beraiei eman dizkigu
La Guardian eta beste toki batzutan alkatetza peperen aurka. Hortaz, deskartez izango litzateke ezkerreko aliantza bat EH Bildugatik balitz? Ez, nik uste dut fase ezberdin batean bizigarrela, historikoare bai, ez? Orduan, esaten duguna da, bueno, herri honetan galdera da, PNV-ek alor nazionalean ez badu ematen, PSOE eta Podemos ematen dutena baino gehiago, guk alor sozialean aukera gehiago ditugu koinciditzeko Podemos eta PSOE-rekin. Baina zuk uste duzu alor nazionalean PSOE-ek beste ematen duela EAJ-ak, ez duela gehiago ematen? Ez, eta hori forgatu du. Ez, PNV-ek orain azken momentuan planteatutakoa izan duzen erreforma estatutario bat. Eta zilegia da, norbaitek egin nahi du reforma estatutario bat? Oso ongi, guk ez. Eta zerretik ez dugu egin nahi? Hortaz, ezkerra batzaleak ere? Buru jabetza behar dugula, eta frogatu da. Orain adibidez esaten da, atzo entzun nun gobernu bozela malia esaten lehendakariak lurraldearen kontrola berreskuratuko dudula. Jo, ez, benetan, Osea, kuruso egiten zait, ematen du el Club de la Comedia. Hemen frogatu dena koronavirusarekin bigauza izan dira, eroiru. Lehenengoa izan du da, nahi dutenean kompetentzian kendu egiten dituzte, minutu batean. Eta kendu zizkiguten, guri eta nafarrei. Bigarrenik, orain bultatzea izute, bihar kentzeko asma balimeko, kenduko izute barriz ere. Hori da autogobernua. Frogatu den bigarren gauza da, zu estadua ez badokazu, ez bazera estadu bat, ez badokazu buru jabetzarik, beste batzuk erabakitzen dute, eta ez dute hemen erabakitzen. Erabakitzute dena. Gu bizkaira juteko aukera daukagun ere, hori beraiek erabakiko dute. Eta erugarrenik frogatu duna da, Europan, estadua bueltan dela. Hau da, berriz ere, estatuaren beharra mai gainean dagoela. Zoritxarrez, eskuin muturra ari da horren atzean. Eta uste dut ezkerrak ere, berriro ere, frogatu, eta indarrean jarri behar duen erreflexioa dela, euskaldunak estatu bat behar dugu. Zen eta estatu bat ez bazera, beste batzuk erabakitzen dute zutaz. Deseskalatzerako plan propioa egin zuen, bere garaian EH Bilduk, joan zen hasten berriz, jaiki deritza larrialdi plana, aurkeztu duzue. Jaiki, itz joko eginez, usten bai dazu, atzo Urkulluk esaten zuen, Euskadi zutik dagoela, jada. Bueno, galdetu jozu komertziantei, tabernariei, enpresatxikiei, eskolako komunitateari, eta zai jozu zelan danden, eta nik uste dut burboja batean bizidela, osea, jendea dago, oso kezkatua osasun arloan, eta oso kezkatua alor ekonomikoan, enpleguaren arloan, eta bar, zerraiti, bueno, mundu guztiak ulertzen duelako, ba hemen, etorri daiteken krisi ekonomikoak kolpatuko gaituela. Eta guk gainera, badaukagu ekonomia bat, nun industria pixo handia duen, eta baina industriaren pixo handiena automobilarekin, aeronautikarekin, eta bar, lotua dagola. Eta mundu guztia, badator esaterakoan, ba, justo sektore horiek izango direla kolpatuenak, beraz, hor gaude. Bale, ez gaude zutik. Zutik egoteko plan bat egon behar da, eta ez du planik. Ez du planik, inorekin ez du hitzegin, ez du planik. Zu galdetu enpresariei, galdetu unibertsitatean, eta ikusiko dena da improvisazio ikaragarria. Zein da zuen jaiki planaren neurri nagusiak? Guk bi alorretan planteatu izan ditugu faseak, ez? Lehenengoa da, zutik jarri behar gera. Lehenengo fasea da. Zuti jartzerakoan, norabidea erabaki behar dugu. Zein da norabidea? Zer ikasi dugu? Ikasi dugu zerbait, pandemiarekin, orduan esaten duguna da. Zuti jartzeko, txokeko neurriak behar dira. Ekonomikoak, hezkuntza komunitatean, eta bar. Eta horrek badu dekodifikazio erretz bat, ez da. Gu aurkituko gera, egoera batean, nun eukiko ditugu, sarrera gutxiago eta gastu gehiago. Hori da, lehen aipatzen hasi nizasko sinpletasuna, ez? Eta uste dut hori komeni garria dela. Guk eukiko ditugu ingreso gutxiago eta gastu gehiago. Jendea langabezian geldituko delako, eta bar. Horren aurrean bi aukera daude. Bata da, eskubidea murriztea, eta gastua murriztea, eta bestea da, gu planteatzen duguna, eta da, ingresoak gehitu egin behar dira, eta gastua alor sozialean lehentasunez. Ingresoa gehitu nola, zehaztu dezakegu, zuek aipatu ze COVID-tasaren esate baterako, baina zehaztu dezakegu, ze enpresari, zenbat? Ba, adibidez, nik atzo entzuten nun lehendakari esan ez dena karrimatu behar dugula lan aman komunera, gure esfortzak eta bar, eta baina denak esaten dugunean, nik gauza bat plantatzen dutez. Atzo lehendakariak esan zuna zen funtzionari murriztu ingo diozkiola soldatak, ez zun horrela esan, baina iragarri zen.
Hori da aurreratu zuna, ez? Badakigu gainera jendearengan funtzionario hitza eta bar badituela bere zenaiak eta alakoa, ez? Funtzionariak ordainduko dutea. Eta nik esate, denak arrimatu behar dugu nolabait ere eskua, pues lana mankomu bat egiteko. Iberdrolak ere bai. Petronorrek ere bai. Fortuna hondiak ere bai. Patrimonia hondia dutenak ere bai, lehendakari, bai, ados gaude. Baina horrek esan nahi du ingresoak gehitu egin behar dela. Eta hemen egin dira zikaba. Eta hemen ez, presio fiskala ez da Europan dagoen presio fiskal berdina. Eta hori esaten duguna da, ingresoak nondik dagon tokitik atera behar da, fortuna hondiak, patrimonia hondiak eta enpresa hondietatik. Eta bigarrenik, zertan gastatuko dugu? Zenbateko zerga aplikatuta? Nik ez dut zenbaki bat emango, badut bat buruan, baina ez dut emango. Nik nahiago dut gauzaiek guztien artean erabakitzea. Baina nik uste dut, posibli izan beharko litzatekela, adibidez bi enpresa handi hauek planteatu ditut. Bueno, nik entzun nuen Josu Iuni Imazei esaten dividenduak emango dizkiotela akzionistei. Eta Iberdrola gauza bera esan zuen. Milaka milioiko onurak dituzte termino ekonomikoetan. Hombre, hortik zati handi bat, nola baitere, o zati bat eman beharko lukete, herria ustuti jartzeko, ez? Eta gero bigarrenik, dago norabidea. Nora bueltatu nahi dugu? Ze mundura bueltatu nahi dugu? Guk ikusten genituenean gurasoak ezkatuak, bere seme alabak zeudelako nola baiteren zarratuak, eta tera gartziren, eta normala zen keskari. Horen kezka ezin da, ze mundu utziko diogu hoiei? Larrialdi klimatikoaren inguruan, zer egingo dugu? Transizio digitalaren inguruan, zer egingo dugu? Nork lideratuko du herri honetan transizio eta iraultza digitala? Euskaltel saldu dutenak? Nork lideratuko du herri honetan transizio ekologikoa? Inzineradorak, abiarondiko trenak, hoiek egite dituztenak, hoiek egingo dute. Hemen nik uste dut bi aukera daudela. Eta profitatu behar direla. Eta nik askotan esaten dut, honek bukatzen du badakiten jaiatzen naizelako. Nik esaten, ni nahi dut herri jakintxu bat, ni nahi dut gobernu justo bat, ni nahi dut lege zuzenak ukitzea herri honetan. Baina baita ere nahi dut herri honetan Euskal Herri luze zabalean jende arduratsua eduki. Eta jendeak orain hiru probintzietan 12an aukera bat izango du. Aukera bat izango du. Eta aukera hori aprobetxatu behar du, eta erabaki behar du. Eta gero erabaki ondoren, hoiek erabaki hoien ondorioak arduraz onartu behar ditu. Gero aurre elektoral horretan. Bai, edo alamak urte, ba, nik uste honetan. Kampaina aurreko giro honetan, bai. Etengabe sortu dira, EH Bilduri irmotasun handiagoa eskatzeko deiak, bai. Besteak beste Patxi Ruizen egoera dela eta bai. Egindako pintaketen arira. Bai. Zuek esan duzue egoera horrek eta zuei egiten zaizuen eskaera horrek, bai. Zuek igatzeko asmo bat duela. Zuen proposamena desgastatzeko asmo bat dagoela egiten zaizuen, bai. Demanda horren atzean. Eta nere galdera da, zuek horren jakitun izan da, bai. Ez litzateke askoz ere inteligenteagoa, EH Bilduk benetan guztiak asebetetzeko moduko nahi balen badak kondena hitza alde batera utzita, bai. Ere, bai. Adierazpen bat egitea? Bueno, guazen, hasieratik, ez? Mundu guztiak daki, EH Bilduk ez duela zer ikusirik gertaera hoiekin, esan edo pintaketekin eta barrarekin. Mundu guztiak daki hori gure reflexiotik kanpo dauden gauzak direla. Hemen dagoena da, bai batzuk eta bai besteak, asmo ba, eta bakarra dutela. Batzuk eta besteak nortzuk dira? Pintaketak egite dituztenak eta pintaketaren inguruan interpelazio egite duten helburu bakarra dute. Eta da, Euskal Herria Bildu ahultzea. Eta ordun, nere galdera da, norbaitek pentsatzen du Euskal Herria Bilduk ontzak hartzen ditula gauza horiek, ondo iruditzen zaizkiola, ez. Beraz, norbaitek pentsatzen du gu hau dela horren atzean, ez. Ordun, guri interpelatzen gaituzten horiek zerbait egite dute hori. Ni beste gurean esan nuen. Ezkerra bertzaleak iraganeko zama bat duelako oraindik gainean. Baina hemen zama dena dauzkagu, eh? Hemen zama dena dauzkagu. Ematen du herri honetan zama bakarra ezkerra bertzalea duela, zama baldin bada. Bueno, eta horrek zer esan nahi du. Ezkerra bertzaleak nola baitere kapaz izan dela borroka armatua ekuazio politikotik ateratzea pintadak egiteko, benetan. Benetan, norbaite pentsatzen du hori. Norbaite pentsatzen du hori, kuriosoki, beti gertatzen dela hauteskundea daudenean.
beti gertatzen da. Eta norbait pentsatzen du serioa dela egoerari erreparatzea bakarrik alor horretatik. Mundu guztiak daki, EH Bildu oso irmoki plantatzen dula bide batzuk Euskal Herria askatzeko eta beste motatako jendarte bat osatzeko. Bueno, jarraitzen dute latigillo horrekin, ez? Eta etengabean gu mundu guztia daki ze pentsatzen dugun horretaz. Gehiago esango nuke, eske egiten dituztenak badakite ere, bai? Baina zuek, zer horrek izan zarete, kezka azaldu duzuenak giro aurre elektoral honetan horrek zuen desgaste bilatzen duela. Nik uste dut ez dela desgasterik egongo jende Euskal Herrian, jendeak badakilako argi eta garbi gunun gauden, ez? Ara, era berean esaten duguna da, bueno, norbait pentsatzen du neri ondo irutzen zaidala hiltzailea deitzea Idoia Mendeari? Ez. Baina guri gauza bera deitzen digute, eta manifestazio batzuetan esaten da PSOE hiltzaile, EH Bildu laguntzaile. Eta gu lagundu dugu, bai, eh? Lagundu dugu Patxi Ruiz isolamenduan ez egotea. Lagundu dugu Patxi Ruiz bestekidekin sartzea. Eta lagundu dugu modulu arrun batean egotea, nun omen funtzionarioa mehatxatu zuena, eta nik ez dakaz alantzarik horrela izango zela, modulo horretara ez egotea. Hori da EH Bilduk egin duen laguntza, eta pres gaude alako laguntza egiteko. Orduan, esan edoena, bide bakar eta bide oker begiratzen dizaiola, honi, zatik, ni, esan dute, berri esango, ni ez nago ados egiten diren hainbat gauzekin. Gero gia da ere superlatiboki egiten direla gauza hauek, ez? Porque, claro, pintada bat eraso bat balin badaba, ni Minneapolisen gertatzen dena jaztak izardan, ez? Baina begi bakar eta bideokerrarekin begiratzen dela zaten danean da, nik aldi beran ez ditu kontundentziarekin ikusten hauek, esan ez, 10 urte pasatuta, bihar, orain COVID-a dagoelako, baina bihar, ume pila bat herri honetan motxila ingo dute bere gurasoak ikusteko. Eta preso gaixoak kartzenan jarraitzen dute. Eta preso eda adinekoak kartzenan jarraitzen dute. Eta non dago kontundentzia hori beraien partetik? Nortzuk esaten zuten violentziari gabe dena posibili izango zela? Nortzuk esaten zuten violentziari gabe dispersia bukatuko zela? Eta gezurtero hauek profesionala direnak. Interpelatzen gaituzte, ez, gu ez gaude horren atzean. Guk beste motatako estrategia planteatzen dugu herri honetarako. Guk erreforma laborala derogatzen ditugu. Atzo jakin genuen, eta galdetu nahi nizun erreakzio ofizialaren bila. Gaur konzentrazioak izango baitira Hernani eta Zarautzen, bi eraso sexista salatzeko, biak ere, bi herrietan Ezkerra Abertzaleko erreferentziazko kidei aurpegiratzen zaizkien erasoak dira. Zarauzko kasuan, Arrano Herriko Tabernako zerbitzari bati, ustez zinegotzioi batek egindako erasoaren ondoren, sorturi leporatu diote kasua ezkutatu nahia. Bai, bueno, nik uste dut oso injustua dela hori, ez? Nik gogoratu nahi du gauza bat, eh? Eta da, gu padugu... Azteko barkatu, eh? Bai. Sortuk persona hori, Zarauzko zinegotzi hori kanporatu egin du alderritik. Bai, lehenengo momentutik apartatu egiten da lako salaketa badagoenean. Eta gero badago protokolo feminista bat. Eta nik uste dut interesgarri izango zela, lehen aipatu dugu pribatuan, ez? Baina protokolo feminista hori eramaten dutenak Ezker Abertzalean egunen batean gonbidatu eta azaltzeko zer egiten du Ezker Abertzaleak halako kasuetan. Lehenengo apartatu egiten du. Bigarrenik, ikuspegi feminista batetik ez du alor punitibura jotzen, baizik eta alor reparadorera jotzen du. Eta hitz egiten da erasotzailearekin, hitz egiten da biktimarekin, hitz egiten da komunitatearekin, eta saiatzen gera protokolori eramaten. Erasotzailea protokola ez badu onartzen espulsatua da, lehenengo momentutik, bai? Hori da egiten duguna. Bueno, nik badut adibide bat oso garbia dena, Ezker Abertzaleak eta Euskal Herria Bilduk ze gauzak egiten ditun kasu hauekin, ez? Ezke gu, kanpaina elektoral baten erdian, Europako hautagaia apartatu genuen gure zerrendatik, nola guk izkutatzen dugula zer. Eta horrek kalte egin zizek egun kanpaina elektoralean, baina gu horretan oso zorrotzak gera. Eta hortaz nola ulertzen duzu, zer hauztik egiten zaizuen salaketa besteak beste? Bueno, ez dazkat datu guztiak, ez? Baina didakidanez, neskarekin hitz egin dugu, hitz egin zuten, erasotzailearekin hitz egin da, komunitatearekin hitz egin da, eta gero gertatu egin zena izan duzen COVID-aren ondorioz, nola baitere, erralentizatu egin zela hori. Neri esan diaten ez neskak eskatuta, baina behar uste dut bera gezortatu dela, nik ez dakadatorik. Baina nik badakit zeintzuk diren Ezker Abertzaleko emakumeak hortaz arduratzen direnak, eta ni sinisten ditut. Orduan, berriro diot, gu kanpaina elektoral baten erdian gure zerrenda burua apartatu genuen.
eta orain espulsatua dago ezker abertzaletik, bai? Ikusiko dugu kasu hauetan nola dijoazten gauzak, baina neri oso mingarria eta onartezina iruditzen zait ezker abertzalari esatea nola baitere halako kasuak izkutatzen dituela. Ez da egia, mingarria da eta ezin daiteke esan, gu horretan oso zorrotza garelako. Arnaldo Tegi, Bilduko koordinatzaile nagusia, eskerrik asko gaur Euskadi Irratian gurekin izateagatik. Zuei, mi esker.